buscar los huecos para la clase y me imponga hacer pilas. Eso sí, no se preocupe, que al día siguiente siempre llevo justificante de mis padres. Pero no de esto, digo nada más de si este debate en la Cámara me parece tremendo. Ahora, lo que sí le puedo asegurar es que yo lo que prefiero es un lehendakari que se esfuerza por ser bilingüe y que lidera el país, que es lo que estoy haciendo. Pipa egiten duzula esaten dizu. 2008an euskara libertad esan zenuten. Hainbat euskaradun konbentzituko zenuten gu ez, eta hain gaizki ez genbiltzara erakutsi diguzu. Beraz, 11 lan eta meritu egin beharko duzu konbentzitu zenun euskaradun horien konfiantza berreskuratzeko. Gure irabazteko berriz 11 eta bat egin beharko duzu. Eta 11 euskaraz ez dira 11. 11 die numerosos meritos. Kambioaren gobernua iragartzen duten, eta honetan behintzat ekarri dezula kambioa. Pentsatuko aldetun lehendakari bategatik euskaldun guztien hizkuntzarekiko horrelako errespetu faltarik entzun behar duenik. Benetan esaten dizut. Nahiago nuke jarri dituzun ataka honetan jarri ezbagin duzu. Errespetu oso lehendakari jauna besterik ez dizugu eskatzen. Errespetoa. ERRESPETUA. Sikira errespetoa. Yo de verdad que la mejor forma de desprestigiar el euskera es hacer un esfuerzo por aprender y sobre todo no utilizarlo de manera burda para la pelea política, que es lo que ustedes una y otra vez vuelven a hacer. Es una pena que hayan perdido esa frescura, que hayan perdido ese contacto con la realidad del que tanto hablan, que hayan perdido el sentido del humor y del lenguaje coloquial. Bueno, yo les recomendaría que vean más Vaya Semanita y que se relajen un poco, pero que Berriro erakutsi du errespeto falta. Lehen erantzunean esan diotena da errespeto eskatzen diogula euskaradun guztiontzat, eta iruditzen zaigu berriro hanka sartu duela eta berriro errespetoa faltatu digula. Tamalgarria izan dela, ez? Esatia hemen arazoa dela ze hitz erabili dituen euskara klasetaran ez joateko nik uste hori erabat kanpo dagoela. Nik uste ez bakarrik euskarari eta euskara dakigunoi, baizik eta hainbat eta hainbat ikaslei ere benetan adarra jotzen ari zaiola. Nik uste denok batzen ditugun klase batzuk dira, nik uste lehendakari batek ezinbesteko beharra daukala gutxienez euskara ikasteko esfortzua egiteko, jakin edo ez, behin lehendakari izan da, esfortzu hori egitea eta zentzortan nik uste honen inguruan ziriak eta bromak egiten ibiltzea eta telebista saio bat aipatzea nik uste ez daukala batere graziarik. Niri baterian impresioa da hasieratik eman ziana, lehendakariak ez diola batere errespeturik euskarari eta denbora pasa ala horrela ere ikusko dugu. Lekuz kanpokoa piper egitea gauza bat delako eta eskoletara joaterik ez izatea beste bat oso ezberdina, piper egiten duenak piper egiten du. Eta ez du gainera azalpenik eman, zergatik esan zuen, bota zuen boutadero, gezurra ere bai, ezkerraldean ez dela inoiz euskaraz egin izan, eta zergatik esan zuen euskara hizkuntza komplikatua dela. Gauza jakina denean, euskaratik gaztelaniara eta gaztelaniatik euskarara tartea berdina dela. Gure ikuspegitik, lehendakariak berriz ere hanka sartu du, eta ez du esan nahikoa handitasun, txartu esan duen esan dakoa, askatzen dut, ez dut berriz ere esango, eta eskoletara ahalik eta txintxoa inoen naiz. Argi esan da eta labur esan da, galdera egin zaio, nola gastatzen duen dugu hori, zertan, nola segitzen dituen euskarazko klaseak, eta erantzunean garbi geratu da, diru hori alferri galtzen ari dela, ze ez du segitzen jarraitasunarekin klaseen sistema, alduenean egiten du zertxo bai, eta guk ez diogu somatzen euskararen ezagupenean aurrera egiten duenik. Beraz, edo sartzen da fijo lan gehiago egiten euskarazko klase horiek hobeto aprobetxatuz, edo 3 urte barru berdintxo ibiliko da.